Txinako monumenturik ezagunena Harresia Handia da. Gaur egun, 2981 luzera du. Ekialdeko Bohai itsasotik mendebaldeko Gobi basamorturaino doa. Uelitzantzen Harresi Handia edo 10.000 aldiko harresia, Kristaurreko 5. eta 4. mendean artean hasi ziren eraikitzen. Eraikitzeko helburua izan zen ipar-mendebaldeko herri nomaden eta etsaien etengabeko erasoetatik babestea. Kristoren aurreko 2. mendean, Txina osoa bildu ondoren, Qin dinastiako lehenengo enperadoreak iparraldean eraikitako harresiak batu zituen, eta horrela 5.000 kilometro luze izatera iritsi zen. Geroago, hainbat dinastiak harria konpondu eta berreskuratu zuten. Harresi Handia ibilbidean zehar, komunikazio gune gisa erabilitako rodea handiz hornituta dago. Halaber, gordutako atez, atalaiaz eta dorrez. Gutxi gorabehera 120 metrotik behin babesdorre bat dago, guztira 25.000. Harresi Handiaren egitura izugarria da. Milaka langilek lurrez, harriz, egurraz eta zeramikaz erabili zuten. Tartea zein den, harresiaren batezbesteko altuera 7-8 metrokoa da. Zabalera berriz 6,5 metrokoa da oinean eta 5,8koa gailurrean.